Emakumea eta kirola izango dituzte hizpide, gaur Aretxabaletan Arkupe aretoan batuko direnek. Bertan Malen Ruiz de Azua, Ainise Barreinkua eta Garbine Etxeberria izango dira gonbidatu gisa. Ni Ainise Barreinkua naz, atxabaltarra eta txirrindularitza naz. Malen Ruiz de Azua larrinaga naz, 26 urte daukot, arrasaten jaixo nintzen. Eta, 13-14 urtekin lehenengoz partiga bat hartu nauen esku artean, eta geroztik ez dut askatu, eta gogoipe ez dauko momentuz. Garbine naiz, Etxeberria Aramuru, Hernaniarra, eta kirolaria, emakume kirolaria izandakoa eta orain gutxiago baino kirolaria, eta futbol mundutik nator, duela urte desente, bai? Izango niztuzke 41 urte, futbol munduan nabilela. Hane, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Gaur, 3 jokalari profesionalekin, mahai ingurua, solasaldi xeukiko zue, emakumea eta kirola ardatz. Zuk kirol kazetari moduan be, asko ikusitakoak izango zara, ez da dudabarik? Bai, da gainea, nik kirol kazetaritzako autu eginoan batez ere emakumezkoen futboletin ator eta saletu izan nahi, realeku bat, hor ikusten noan desberdintasunekin erabakinoan, nahi noala bide hau jorratu, gehien bat emakumezkoen kirola ere ikusgarritxasune emateko, gero egunerokotasunen ez da hainarreza, baina hor segitzeu eta bai, ja sarreran aipatzen dut, uzet privilegioa dakaula 3 kirolari hauek euren esperientziak bertatik bertara entzuteko emandako aukeria itxik, eta niretzat plazer bat, egunero ikasten dalako profesionetan, eta olako kirolaixak erreferente dianak, adibez Garbine urte asko egon dalako, baina Ainise Barreinkua o Malen Ruiz de Azua ere gaztiak izanagatik ere referente aldi izan, nik uste dut niretzat ere plazer bat izango dela. Urtien poderioz, emakumeak kirolian, gaienduz doiaz, indarra hartzen doiela, esango zeuke, hoitza izpotolua dio horretxaik? Nik esango neuke, ez. Eixara gero kirol individualak agian, individuale izateagatik ere igual gizonezkoetan ez ere jarraipena handixo orduan zaio da, bereiek egiten duen lana, baina egisa da, batez futbolian azken 10 urtetan kriston evoluzio ikusiretela. Enoan espero, momentu baten neuk ere erdi amore eman, benetan nuko zurratzak ematen, eta nik uste oain bai igartzen dela eman diala, eta gero gizartean aldetik ere ikusten dut txipaldak, eta gizarteak ja eskatu etxen doala kirol hauek, baina zer bihar da benetan, azpiegituretan inbertitzia, eta hor ikusten dut, oain dio ere ez dela etxen. Oain dio emakumearia entrenamenduak ordu eskazenetan eukitzen duenak, emakumeak ordu eskazenetan jokatzen duenak ze telebistak ez duen nahi eman, orduan nik uste dut hor inbertitzu behar dela eta hor ipini behar dela enpeinua. Eta eroz esanik ez prentzak dakaun erantzukizuna ere benetan serixo hartu, eta gero aldetik ere badakaula zein eta horrekin behar dela. Nik uste oso positiboa izan dela, gauza asko ikasi hotela eta munduztela aukera munduko nenekin lehiatzeko, ez? Nik uste hori jente asko nametza dela eta ni oso pozik nago amets hori bizi zen dutelako. Oin arte bizi duten esperientzia oso positiboa izan da, ez? Jente pila bat ezagutu dut, bidaiatzeko zenbait aukera eduki ditut, leku desberdinak ezagutzeko, ezagutu dut konpetitzia zer dan, horren alde onak, eukileiken alde txarrak, eta nik uste dut oinarte behintzat nire ibilbidean balorazio positiboa itxen dutena. Gu ezer ezetik atera ginean, ez? Eta hori arrosaten dut. Azkenean etzegoen ezerrez, eta 40 urte futbol munduan, eta suertea daukat gure belaunaldi hartan, kuadrilla majo bati esker, pixkanaka futbol mundua egituratu genuen Gipuzkoan. Eta orain, gaude, hasiera hartatikan hasi ginelako, ez? Eta harro. Nik uste dut baiet.
gauzak hasi diela aldatzen eta nik uste dut ikusten dela ez, baina ondion bide luzea dauko gela itxeko. Bai, a ber, zorionez gauzak aldatzen da bit, baina nik uste dut ondiokan be asko daukagula itxeko, ez? Nik ez dut ikusten ondiokan, ez dakit gaur egungo gazten neskatiengan erreferente, eta mutikuengan erreferentiak neska garenik, ez? Ondiokan ikusten dut batez be pixua mutia daukiela, eta mutiak eta batez be futbolistak. Baina, ikusten da alegin bat itxen dabilela gizartia, ez? Emakumeen kirola ikustarazteko, eta nik uste dut hori garrantzitsua dela, eta gaurko maila ingurua be horren adibide da. Bai, asko aldatu da, izugarri. Nik askotan aipatzen dut erritmo kontua izan dela. Guain dela urte desente aipatu ditut horietatikan, ez balin bada aurreratu, zerbait oso gaizki egiten ari gera. Baina erritmo kontua da, ez, igual, azkarrago jutearena, gauzako hobeto lehenago egitearena, baina nure margena handia dagoen, gure margena handia da hobekuntza mailan eta aurrera goaz. Ez da erreixa, badirudi erreixa dela eta ni nagoen postuan ere suertea da, egunero baloratzen den nun dagoen eta kluba handi batean nago, baina ez da erreixa, ez da erreixa eta ni natorren kirola gizonen kirola delako. Bai, gustoko jaten aipatzea anekdota bat, nire ustez nahiko adierazgarria dodana. Eta, nik behin zulatu bat eukin noen bizikletan eta noen bide izkinan gurpila aldatzen. Eta nik eskatu barik gizon bat geratu izan nire laguntzen bere, esango asmorik onenakin. Eta etengabe zegoen nire inungo arazo barinen bilen ondo poliki nire gurpila aldatzen. Eta denbora guztixen zebilen nire erabaki guztiak kuestionetan eta niri etengabe gurpila eskutik entzen berak aldatzeko. Eta nik jarraitzen nuen nirera tranquil aldatzen eta deitu zuzten buru gogor nik neure kabuz nahi nobelako nire gurpila aldatu. Nik uste dut ez dutela bizi izan ezer pertsonala, baina igual bai sentitu zeikela, igual emakume izanagari, despresio morukoren bat, askotan atletismoan, ez dakizu igual proba estrella izaten da 100 metroaen finala, eta beti izaten da, lehenengo izaten dira emakumeen lasterketak, telonero moruan, eta gero finalak edo garrantzitsuena izaten da bukaeran eta normalien izaten da 100 metro gizonezkoak. Pertigan jauzi izan, normalian emakumezkoen pertigan jauziko txapelketak izaten dio goixetan, ikusle gutxe dudazelako, eta atzaldian izaten da mutilen froga. Egisa da, azken urtietan zorionez, joan diela interkalatzen, baina ondiokan be zenbait detaile ikusi geike atletismo pistetan. Hobetzen dabil, baina ondiokan ikustu dauela lana itxeko. Ez da katola buruan gauza askorik, ez? Baina bai noizean behin badaudela, ezer esan gabeko begirada hori. Batzutan, sentitzen duzu, toki batzutan, isiltasun hori, komentario txarrik ez, gaur egunean hori gaizki ikusita dago. Baina bai, batzutan begiradak asko esaten du. Nik uste dut komunikabideak eta sare sozialet aukiela nahiko indar egungo gizartien eta hortik hasi behar dela pixkat ikusarazten jentea edo ezagutarazten existitzen den kirol femeninoan mundu anitzau. Ikusten dut, batez bezueik edabide moruan dauketuela kriston funtzioa betetzen duzue, kriston gaitxasuna daukotue pertsonen gana heltzeko eta nik uste dut hori aprobetxatu behar dela. Nik uste dut edabideek eta komunikazioekin bidauela esfortzu bat edo bintzat ausartak izen behar dira eta apustu behin emakumeen kirola gehiago bizibilizatzeko. Ez dut zuek gura pelotia zuen teiatuan jartze gura, baina nik uste dut kriston gaitxasuna daukotzuela gizartean eragiteko eta horregatik bat ez be ikusten dut aukera potente bat izan leitela. Niko uste eta aspaldi esan nuela, baina ardura daukaten jende horietan. Aldatu behar da, begirada, mentalidadea, lan egiteko gogo hori. Badirudi ez, bai eginda dago, badaukazute, aukera dituzute, baina zerbait gehiago falta da, hau aurrera ateratzeko.
Bai, nik uste dut oso importantia dela gaur egun erreferentiak eukitzea eta animauko neuen edozein emakume edozein kirol itxera. Emakumeei, neske indaixiela gehixen guztetan jakien hori, eta ez da itxezela beldurtuak, ez da itxela sentitxu bilurra edo bestiek esan lehikenagatik, ez? Ondiokan asko entzuten dugu kalian ez, hori ezin jozuzukin, hori amutilena edo nire... Gehixen guztetan jakiela indaixiela eta listo, disfruto gehixela. Guztete kirola derrigorrezkoa dela, egin behar degula, eta batez ere egiteari ez uztea, ez? Ekitea eta atzeraz egitea.